kartzela, musuka hartuko ditugu besoa. Errepidera baten atzetik, beste bat eta beste bat eta beste bat eta beste bat eta Taupadak buruak bihotzak sabela, mugitu zangoak, mugitu besoak, bidean aurrera badarrai, tropelak, pausoa ekarri dezake, pausoa. Pertsurin aurren naola, hasi behar eta ez dakit nola. Injustizia bati buruz idazten nahiko nuke ez palitzekeola. Enaiz isilduko ni inora, naiz aurpegin jarri pistola, naiz aurpegin jarri epaile bat, naiz aurpegin saiatu izten kaiola. Ala emateu baino ez da nobela, hemen legek ez